Gara mendik. Ondikan? Hemen bat. Aurkitu du zerbait gure kuadrilak. Bitu zenbat. Bueno, zerbait baino gehiago dirudi. Ara, beira, hemen. Ara, behitu ze politxa. Ara. Zuhiltzaileen moduan, gorriak, Bai, hoi da, lastima jateko txarrak. Hauek? eta horiek zer dira? Oiek zer dira? Partillak aldia, bai. Seguru pardila direla? Zer de gau? Ara, hau perretxiko sorta. Diferentia arraba. Bai. Usain arraroa. Zeze, frutu batez. Begiratu ondo, Ditu. itxura kuriosoa dauka, Eraztuna baldatorrak, bai. Kilate gutxiko hori bai. Hemen, ikusi zer dagoen. Berezia da, Oso berezia bai. Ze, Koldo? Eta aurpegi hori? Este busaia txarra dauka. Usain txarra? Oso txarra. Kagun zaz. Bitu zer dana hemen. Zer da? Zer dago, Xabi? Ba, itzalea. Hiltzailea? Ze hiltzaile? Berdea? Itzale berdea, hori da. Falta zena. Udazkena eta negua urte sasoi ederrak izan daitezke. Baina eguna mozten eta goibeltzen hasten danean, melankolia puntua sartze zaigu, ezta? Eta euria eta hotzakin, melankoliaz gain, tristura puntu bat ere, bai. Giminia hon batek, tristura hori gainditzen lagundu gaitzake. Gauza hobe gutxi egongo dira munduan, hotzakin sutonduan egotea baino. Eztane, sua kontrolauta da honean, gauza eharra da. Baina deskontrolatuta dagoenean, ezin gauza bera esan. Sua bere bidean aurkitzen duen edozer gauzak iskaltzeko gai da eta. Baita gu geu ere. Horrelako kasuetan, suhiltzaile kuadrilla bat gertu izatea ez da aukera txarra. Horregatik, badazpada ere, gaurkoan perretxeko bila suhiltzaile talde batekin joango gara. Ara, handatoz! Eharra kamioia. Nia! Apa irekote, egunon! Kaixo. Kaixo. Xavier, Ibon eta Koldo. Bai. Nola joan da txanda? Oso ondo. Lasai, lan gutxikin, bai. Seinale ona, ez da, Ibon? Bai. Eta, basora joateko prest? Prest, gogoakin gainea. Uniformearekin itzarete, joango? Ez. Hon aldatuko geha eta... Behar dan bezala jantzi eta jongo gaitu. Venga, ba, mutilak! Venga, hala. pasen. Normalean zuen txandak zenbatekoak dira? Ba, 24 ordu iten ditugu. 24 ordu, Bai. Ba, inbeste ordu elkarrekin pasata, ondo moldatuko zarete, ez da? Ba, suertez, guz ondo, ez da? Bai, ze hemendik kanpoa ere itezke hau gauzak, ez? O bizikleta zibiltzea, edo bestelako aktibidadiak. Edo perretxekoetara joatea? Hori ere elkarrekin da, bai. Zenbat urte daramatzazue hemen lanean? Ba, nik 22 honekin batea. 22? Laster zilarrezko esteliak ospatuko dituzue? Ze, gureak. Zeze berezi joengo deun, ez? Ospatu inberko jau. Bai, noski? Bide batez, ea zenbat urte daramatzete ezkonduta gure astondo atarrak? 55, 9 de octubrean. Ni 57 bai, ezekiran lasterreten zeton dut direzela urrezko esteiak. Eta zilarrezkoak, ospatu zen ituzten? Akordo bez. Gota bostekoak?
Bai. Ba, nik zarri paseata hori, gaur segundan bakizu gure iratik edo, igual da. Zer da, 1 de octubre dota. Eskonduz, akorduri pez. Ez dagoen hemen holango ohitureri baserrietan eta... Seguramente horri bomberu beharrek urteago gote konteko ditu eskontzeko apeño, Seguru. Hombre, claro. Igual, zilarrezko esteiak horre... Ospatuten ditu perretxikoak az? Bota ingo dut, ez? Bueno. Bueno. Pentsatzen nuen hau bakarrik pelikuletan egiten zala. Baizea, hemen bai. Mutilak larrialdi bat egan omen da pagoetan. Perretxiko kolpe bat. Alezan du, bai. Ba, bertara joan berko dugu? Bai, baina oraindik beste ekide bat jaso behar dio, bidian. Ah, eta berak ere txanda bukatu du? Ez tek suhiltzailea. Ba, guazen bere bila? Bale ba, bazen. Guazen! Hala, venga. Atendo. Ze, bere bila igo beraldu ba? Ah, handator. Aipa, dios! Torri. Ibon, Epa! hau bautzen falta zenkidea. Bai, haudek. Ta nor dugu hau? Kai, gure laugarrena. Kai, ze mouz? Perretxiko eta osteia, nire hobetan egoen etxean. Hitz egiten aldu ba. Ez, zaunka egiten di. Ba, esango nuke hitz egin duela. Ez zelde. Bai. Tira ba, ea nola moldatzen den perretxikotan. Hoidek, bai. Venga, gozen! Venga, guazen, Kai. Hala. Zartu, hala. Ba, ez dut nik txakurra oso motibatuta ikusi perretxikoetara joateko. Baina, bueno, ikusiko dugu. Ba, esan dugu lehen, perretxiko kolpea egon omen da pagoetan. Ara doaz, gure suhiltzaileak. Pagoetako parke naturala, Aia, Zarautz eta Zestoaren artean banatzen da. Eta bertan, Iturrarango lorategi botanikoa eta Agorregi burdinola aurki ditzakezue. Beraz, loreak edo burdina interesatu ezkero, plana baduzue. Baita perretxiko zaleak bazarete ere. Bueno, lokote, heldu gara basora. Ibon, zure aukera izan da ona etortzea. Zergatik ekarri gaituzu pagoetara? Bueno, hurbileko lekua eta... Ezagutuko dituzu txoko honak orduan? Perretxikotan da ebilita ez, baina bai pasietzen da. Kai, zuk erakutsuko dizkiguzu perretxiko txokoak orduan? Zuri? Asko jotakak aiteko txakuak. Jesus, hau malaletxea txakur honena. Zer du ba? Moitzeko gogua edo, hor denbora asko hor barruan. Ja. Xabi, zuk ezagutzen dituzu perretxiko txokoak? Bai, baina ni tortzeako dana bildu behoten da normalen da. Ah, bai? Ez eta asko aurkitzen, Ze, berandu etortzen zara normalean? Bai. Ba, bueno, ea gaur etzaizun gertatzen. Has gaitezen! Venga ba, Venga, batzen. a ber, venga, suertea deun. Batzen, Kai. Ta ea txakur hori pixka bat erlaxatzen den. Euna isilik alkain. Gara mendi. Oindikan? Bai. Venga, a ber, zetu patze da. Hemen bat. Aurkitu du zerbait gure kuadrilak. Bitu, zenbat. Bueno, zerbait baino gehiago dirudi? Horezio, Bai, arrazek, hau. Heldu eta mordoska bat batera, hau sortea. Bai. Venga, zibiltzen. Hasi, baduzue lan eta. Batzuk sorpresa eta guzti gainera. Zer du horrek, Xabi? Hau, honek baria duka. Perretxiko bajaten? Bai, hemen aizan. Oan etorreko zen, zehaztu asko jan. Aizue, por cierto, ze perretxiko mota da hori? Hauek urretxak. Bai, bitu, errazkok, Bai, itxura erra dute. Bai. Ea goiza bukatzerako kaik ez ditun jaten. Ez, ez zaio gustatzen. Guri bai, baina behi ez. Ez dakit ikusi duzuen, baina behira ze txukun duten saskia. Bai, hasi berria da. Eta zertarako jarri duzue iratzea, Koldo? Ba, pixkat, goxatzeko, perretxikoa eta espuzkatzeko, ez, mogimentu egin da. Ba, ea perretxikoak sanoak iristen diren. Ibon, Kai, zer moduz? Eixo, ondo. Zer moduz doa goiza? Nontxe guaz, pixkat urduri, baina... Normala, lehen aldi izan da. Zenbat denbora dauka? 11 hilabete. Ah, umetxo bada. Baina badauka tamaina polita? Bai, bueno, gehiago ez tekaziko, baina hor txekatuko dek. Eta normalean basoan lotuta eramaten duzu? Ez, askatu egiten dut, baina, bueno, gaur perretxikotako eta
lotuta igual hobeto dihua. Bazpare. Bai. Pagoetan badago arauren bat, honen inguruan? Ez, pagoetan ez dago araudik. Dakit gorbean, hartzaile behaiek debekatzen dutela, pixka bat ganadua eta bere lekuan eukitzeko. Ze txakur bat azten badan, korrika, ganaduan atzetik, egundoko triskantza egin dezake. Ibon, ez dakit gure hirok perretxikotara txakurrarekin joatearen inguruan ze iritzi duen. Hori behai galdetu beharko iok. Aber, Hiro, konta iguzu, ze iruditzen zaizu perretxikotara txakurrarekin joatea? Ondo esitako txakurre bada da norberen onduen ebiltzen badaki erun genuke. Ostienez, ondo ezagutzen den basora bakarrik, ez lagunik, ez txakurrik. Bakarrik joen, bakarrik pentseu, eta bakarrik berbetie gozada bata. Ibon, entzun duzu? Bakarrik juteari buruz, nik uste arriskutsua dela berez. Hasegia, sekretismo ondila eta egoten dela, eta inorkeztula nahi bere txokoa inoi erakutsi, baina bakarrik zerbait gertatuta ere, beti arazoa larritu egiten dituk. Ez zaude ados beraz. Ea txakurrak ze pentsatzen duen. Kai? Entzun duzu? Ziruitze zaizu Hirok esan duena. Niri bosta xola Hiro horrek esaten duena. Hori bai, basotik garrapatzen badu. Ui ama, kontuz Hiro. Ibon, txakurronek hitz egiten dit. Baizea. Baiet? Ez du sinisten. Berak ez du entzungo. Igual lehen pasatu naiz mongiekin. Tira, gure zeanuriko lagunei ere galdetuko diet. Holan lotute txakurrero atea mendien, joda, tristia. Eske disfrutetan. Eske hori de, txakurbet ez dute nobera, ez doa ondo, eta txakurrebe ez doa ondo. Gero, klaro, jagonin bia da. Perretxikeruek eta lapurrek ez da dugu ondoan jenterik eta txakurrik. Ezin holan da, ezin ez da, bueno. Oin, Ibonen kasuen, txakurre kordeleti eta perretxikoa patzean, bera besta joango, komodo, gura goko daue joan, txakurre solte dauela. Por ejemplo, goneri gure txakurre esaten zure mendien, ardi betzuk ikusten mozu. Etorri, tak, amarreu, ez da buen orduan soltau. Beste batzuk haik ez dure, kasurik egiten usabari. Txakurre oso polite deko, Polite eta motzen ez deko zekusirik, Zer de gau? Ara, hau perretxiko sorta. Hau de sorta, ez egak itxura honik honek, Bazpa ere kairi ez diot galdetuko. Lorantzila ematen du honek, Bai, lorak dirudite. Baina loreek bezain ondo usaitzen dute? Ze, Koldo? Diferentia arrarra. Usain arraroa? Zeze, frutu bat, ez? Fruitu usaina, lore itxura, frutu usaina, perretxiko bitxiak. Adi, kai animatu dela. Nik ez diot fruitu usain hartzen. Ez? Susto eman diot. Alkaina luoi. Mutilak erronka bat jarriko dizuet. Ea zuetako norden gai guztia batera ateratzen. Eta puskatu gabe. Bai, venga, Koldo, animo. Haupa, Koldo. Venga, animo. Gogorre, Koldo. Kai, niri ez begiratu horrela. Hortxe dagak. Muxu. Nirekin ez da inkarinozua. Badoa, hortxe daukazu. Lortu duzu, Koldo! A ber, erakutsi ondo? Mutilak, altxor ederra topatu duzue. Armillaria melea. Perretxiko arrunta da. Udan eta udazkenean ateratzen da, talde trinkoetan. Bizirik edo iharturik dauden zuaitzen egurraren gainean ernetzen da. Hanka aritsua, elastikoa eta luzea du. Ezti kolorekoa da. Jangarria da, baina kontuz. Hanka kendu behartzaio eta oso ondo egin arte frijitu. Hiro, zerbait gehitu nahi alduzu? Bai, perretxiko hau oso berezile da. Hasieran batzuetan batez be, parasitu da. Segaitik, zuhaitz baten lepo bizidalako. Gero zuhaitza hil da bihurtzen da saprofito. Orduen, usteleti bizi da. Da arboliet dana jan arte ez da gelditzen. Orduen, natura bere osotasunien maitatzeko sarriken gauza gatsa izeten da, baina onartuen bida. Adibidez, perretxiko hau zuhaitz hiltzailea da, baina natura alakosi da. Esandakoa, jangarria da hori. Probatu beharko jau. Piskat garbitu eta saskira orduan. Venga. Wow, begira ze irudi polita. Ibon, hori gorde, zuen zilarrezko esteiletarako. Bai, hola, lore sorta bezala, Bai. Hoxe, Hau ere lore sorta moduan erabili daiteke.
Baina, bueno, gotiko batzuen ezkontzan akaso. Gozenkai, hemendik. Begiratu ondo... Ara. Itxu? Itxura kuriosoa dauka, Bai, bai. Eta baitxu zironduan, Xabi badaude, ez? Ja, Hemen gehiago. pasatako, Bai. Koldo, hori jangarri alda? Ez dakit. Hau asperena, motel. Nik ez dut ezagutzen, Ez. Gaina ez, mota hauek, marroia, ez? Aroare bai, behian, Honi txura etzeka bintzat. ez. Ez zarete fidatzen. Eraztuna baldakarrak, bai, ez da izan. Bai, eraztuna dauka azpian. Kilate gutxikoa hori bai. Zako deu. A ber, erakusteko. Ez tegit, lepiota bat ematen dik, ez? Ba ez da lepiota bat, Xabi, koprinus bat da. Txapel marroi iluna dauka, estalki zuri baten azpian ezkutaturik. Haunditu ahala, estalki zuria zatikatu egiten da, eta azpiko marroia agerian uzten du. Horriak hertsiak ditu, hasieran zuriak, baina denborarekin ilundu egiten dira. Ez da pozoitxua, baina ez du interes handirik gure sukaldean. Emango deu, zure alabantzat? Emango deu. Ibon, zure alabarentzat? Bai, kolezio egiten nahi da. Perretxikoen kolekzioa? Alaba ikasten nahi dek. Biologia, Ara! perretxikoi buruzko lan bat egin behar dik. Nio, ze kasualidadea? Nik ez zintziot gehiegi erakutsi, baina... Eta hoetan bar klase berritun da, ez? Bai. Hasin berdu biltzen da, betxo, ez? Bale, orain ulertzen dut. Ibon, zu gaur alabaren etxeko lanak egitera etorri zara. Ingo deu. Ba, hartu berarentzat orduan, bai. Alaba biologia ikasten, baina zuek suhiltzaileak. Noiz erabaki zenuten suhiltzaile izatea? Hor guztik bezala bat txikitan, ez? Dano jolastu dugu zuhiltzaileak, kami batekin, ez da? Ba, bai. Eta medikutara ere, bai. Pentsatet, bez, barrun danok eman deula zuhiltzaile txiki bat. Baina gero denok ez dugu suhiltzaile izaten bukatzen. Ez. Lan polita dirudi, baina gauza itxusiak ere ikustea tokatuko zaizu ez, da? Noski, bai. Gure izeba pili etortzen zait burura. Bai, danetik handu, ez da, gauz batzuk polita dira eta beste batzuk ezain beste. Bueno, baina daneak hor gaude eta... Arrisku handiko lana. Bai, arriskua do, baina, bueno, zaiatzekea pixkat ez. Asumituta dago arrisku hori. Beharko, ez da? Garbila dakau, ez? Ez bakea gu juten inorrezta jungo, ez? Eta orduan, ba, bueno, prestatzekea hortako eta guzta jutegea. Suhiltzaileak euren beharraneko gogorra dekiet. Nik etxean bideuke daz, semea eta suine deuke da, suhiltzaileak eta inoze istripun baten edo ibilite etorri de ukutute, barruen. Gatxala, horretako balin, beda. Nire guztu balio. Igual azartuko dira, nahin beste ordu batera duten igual futbola egitek. Horixe, aletik. Edo baskari haukiminik, edo ikiminik. Txandak Edo hauke preparaik, edo gatzuen joat. Horre, bomberu gauzo basikan bentaja duki. Basoan ibilteko, fizikamente ondongo direla. Egon behar leuki, ez da? Egon behar leuki. Aunque, pentsetan dut hori plazea ateraten daudinean bomberu hori pasetan jakiela, pierden pelo, y echan tripa. No, gero ondo etorriko jako, perretxikotan edo mendire joatea, apurbe gorputze igurditeko bez. Horri bilten dauren gorputza erakutsi zunde. Erakutsi edo jago Kalendario behagela. Kalendario hori nudiste holako zerak esantzeako eta. Zuhiltzaileekin etorri gehienez, basora, zueiteko bilurrik ez daukagu gaur. Eta lehen posporoik eta txiskeroik eta zeunien, zue, gure arbasoek, perretxiko bat azeitea bien. Ardagaiaz, arboletan pegaute bizi dau. Hartzen dozue, ardagaie, kendu, ganeko, oskola ero azala, hartu kutxilo bat, eta birrintzen juen. Nahiko denpora ingo zu hau birrintzen, ze gogorra egoten da. Behin birrin jute gero, hartu arrixe da txingerra sortzen. Behin txingerra sortzen du nien, zu eukiko dugu. Txingerra sortu eta kepilo bat iruntzite gero, saiatuko gara, behar ziku pixkat edo lasto pixka ziku hartu, eta saiatuko gara zueiten.
Da horretara enginan, kisakize munduaren jabe. Eta zelan beti suhiltzaileek ez duten basuen, itzaltzerako orduen, hartu lurre eta bota zuin dugun lekuen ganera. Da holan, ez bonberuek ezinok ez dago zetan etorri. Ikusten ari zaretena, Otzi izeneko 5003 urteko momia bat da. 1981an Alpeetan aurkitu zutena. Azala tatuajez beteta omen zuen, osasun kaskarra eta gezi batek eragindako zauria. Eta badakizu ezer? Bere gorpuaren ondoan ardagai bat zegoen. Bai, Otzik sua ardagaiarekin egiten zuen. Tipo azkarra. Baina egungo gizakia baino azkarragoa? Ardagaia basoko txiskero naturala da. Gauza guztiekin bezala erabiltzen jakin inber. Baina kaleko jendeak ba ote daki ze demontrerako balio duen? Gozen, konprobatzea. Amaiakin gaude, kaixo Amaia? Kaixo bat, egunon. Zer dizu esku eman behar? Bai. Obi muxu, zer. Bai. Kaixo. Xalba. Egunon. Ondo algea? Ondo, oso ondo. Zemuz da drogan asuntua eta txirrindularitzan? Arron fuertia. Asko jetxita da, Arron fuertia, asuntua. Hau bala izu zer den? Egon ja esautzal, eso? Ai ama. Ai ama. Itxura, kurioso daka, ezta? Hau tortillan jateko eta? Hau nik uste perratxikoa da, baina zugaitzetan ateatzen dana. Zugaitzetan ateatzeana? Hau arbolai ateatzen zaiona. Bueno, arbolai ateatzen zaiona. Ondo. Ondo aieiz. Jo, ez da nola duen izena, baina ni bakita arbolean ioteala. Ba, arboletan azaltzea. Eta zertako balio du? Bezertako? Ardoa iteko. Ardoa iteko. Zuge emateko. Zua, Zuge emateko. Zua emateko alda? Zeo baki, Davidek? Zeo zeileik honekin? Bai, zuak. Oidek! Usei harrakarrik. Oidek! Basoko txiskerua ditzen diote honi. Eta izanik izaldakizu. Ze izen daka? Naiz gatza. Pistat emango izut. Ardagaia. Ardagaia. Bai, baina ez izena ditzako batzen, baina asko ikustetiot, perretxuta eta jutenea ikustetiot. Esan nekin batea. Ardagaia. Segi ba. Basta. Adio. Eskerrik asko. Ja, eman etxea. Rubi nahitzeko hori hona. Bueno, ikusi zue, batzuk baki zer den ardagaia, beste batzuk ez da arrastoike. Revuelto batileko modukoa ez da bintzat, Egun ematen bason galtze bazate, eta zuen bier balin bazue, ardagaiakin probatu. Funtziona. Bueno, espero dugu gaurkoan zurik ez ikustea. Bestela, gure suhiltzaileek lan egin beharko lukete. Eta elukete perretxikorik hartuko. Eta hori ez dugu nahi. Kai, aurkitu duzu zerbait? Usteko pakian, demonio. Bale. Txakor honen karakterra ez da normala. Bai ba. Bitu joan. Zer da, Koldo? Kairekin komunikazio arazoak ditut, Bai, hauek gamutza dira. Normalian hileran egoteia. Orduan ondo begiratu beharko duzue. Gehiago jongo dira, ezta? Bai, korro de brujas oso. Ze, Koldo? Korro de brujas? Bai, korro de brujas, zer deraz, zetuela. Ze, akelarre bat egiten dute perretxiko hauek, ala? Ez dakit, danak hilerango danak jarraian egoteialako. Sorginak gauza honik ez, Osoa dia jateko. Sorginak jateko osoak? Inkisizioan brasan egiten zituzten, bai? Lehenko da baka bai, nik holan txigoten dira gonbita. Lehenko da baka hiladan oten da, bai, beharpean. Honen txikemetik holan, ba holangoak edarrak, Zaintzo, lengua de baka. Lengua de baka. Honako fontza bete? Bai, zuk ez dozu entzun hor sorginek egoten zilean, sorgin konturik. Ez.
Da, sorginek eta laminek urrin barik, hemen, Guri txikiten gotet eusku esan, bildurre sartute, zera goixeti joateko, harin joateko. Bizka urte bete etorren zegu esan, goten, unero, historiek, honek danok galduin bedero barri. Claro, lehenago gauza. Lo que pasa que zuri gazteri honek kontentan zuen, da, esan más pesado, esan más aburrido, la hostia. Guri ama kontenta eusku zen eta kaso askorik eskatzen nintzen. Tia, karo, baina zenbe kontu. Perretxikoen mundue beti lotu da sorginkeriziaz. Ez ezagutza, mundu misteriotsua, eta gainera gizaki jendako erakargarriak izen die. Pentsa, perretxiko egurteta bien lekuen, pentseta zan akelarri egite ziela, edota oreinek arkadatzen ziren toki bazala. Atara kontuek. Eta sorgin hauek nola sukaldatzen dira? Lehenguan errebueltoan janginu zen. Bai. Sorginen revueltoa? Akelarrea orduan? Jangarituen, bai. Nera makin beti oilaskoakin eta hola, labian zartuta, eta bueno. Aga, oilaskoa sorgin erara. Oilaskoekin, pixka fuerte dira, baina zaborrozoa. Bai. Probatu behar dut nik hori. Aizue, suhiltzaile parkean zuek ordu asko emango dituzu elkarrekin. Zein da sukaldatzen onena? Bueno, nik esango izu zein da. Esan? Ibon. Iboneko oso esku hona du, sukalden. Bueno, perretxikoak biltzen ez da oso ondo moldatzen, baina sukaldatzen bai. Ze ondo antolatzen diren gure suhiltzaileak. Orain, txakurari bilatu beharko diogu zeregina. Venga. Kai? Bale. Ikusi alduzue? Gaur ez dugu ondo bukatuko. Bueno, txakurarekin gauzak lasaitzen diren bitartean, aspera joango naiz, zuei guztioi gomendio bat emateko. Aizue, nekin konfiantza pixka baldin badakazue, kasu egin. Zuan menperatzen munduko sukaldaririk onena, Etxebarri erretegiko Bittor Arginzon izdezue. Eta ez bakazuenekin konfiantzaik, erresa dakazue, berta etorri eta konprobatu zeuek. Yep. Aurrera. ¿Qué hay, artista? Ondo biziargea. Bueno. Hola. Paraje harrean bizitzate, eh? Politia da, aspe. Gipuzkotik ateatzekotan toki politietak behar, aspe. Hori horrela doke, eh? Hori horrela, da. Bueno, ungo logea sukaldea. Bai. Venga, ba, gozen. Bueno, Bittor, ze bi plater prestatuko dizkiguzu? Bueno, aperitibo bezala, ingo dugun eta kalabaza ontxoarekin. Ontxo laminatua, bai, kalabaza ingo dugu parrillan, eta gero ontxoak laminauta, fin, jarriko txoguz ganian. Eta bigarrena? Eta bigarrena, ingo dugu berenjena ontxoarekin. Berenjena alberginia? Alberginia. Ontxoarekin. Bai. Elementu hauek, tresna hauek, zuk asmautakoa dira, zuk egindakoak, propio. Bai, propio. Eleki bai bakotxak daka bere hau esate bateako da, kui hau? Bai, kui hau ingo dugu, honek, elikagai danak txikia direnak eta bi alderdietatik, bi arpegitatik egin behar direnak, volteatu behar direnak, erabiliko dugu tresna hau. Almendak hau, Kalabaza hau, jarriko dugu hor, eta beti, parriñan jartzen dugun elikagai guztiei olio pizka bat. Saborerik ez da gela eman elikagai, sabore bakoa. Oin, ja, txinkarra pineku, hor. Ikatza ez da ikutu ere zuek? Ez, ikatza zikina da. Hoi Gipuzkoan. Hemen egiten dugu txinkarrak urrarekin, eta metik hartzen dugu bere neurrian. Botatzen duen usaia da oso suabia. Txingarra hor jarriko dugu. Oso importantea altura. Alturan. Hor arte hor da. Bai, pizka bat bai. Zuek, Michelin izarra dakazue? Bueno, baina horretxago kasurik egin behar. Bueno, jasekin behar, baina zenbat erretegi egongo dira mundu osoan? Erretegik, Erretegik asko ez. Gutxi? Eta nabaitu da, bezer... Bai, hombre, kanpotarrak ikuste asko... Eta honen etortzen dira propio izar horregatik. Hori da gauza hona dokena alde batetik. Baina beste alde batetik da... Presio gehiagi, presio gehiagi, tensio gehiagi. Baina, bueno, azken baten da lan honen egunerokoa. Hau egiten da bitartean, jarriko duguz, bigarren pateleko berenjenak. Bigarren platerreko
Berenjenak edo nola da? Albert... Edo alberginia. Alberginia. Bai. Alberginia. Horrek egingo dugu laberan, Jo, ikusi zen labea, hau bai labea. Beti danik izan dezue estilo hau, sonet, ogalako batean esan zen duten. Oazen dana parrilan egiten. Hasi ginean lehenengotan ikatzarekin hasi ginen, Ikatzakin. Bai. Eta gero kontuatu zineten? Bai, gero ikusten arazoak eusela. Eta kontzeptu bezala, hori da, hasi egurrarekin, egurre horiekin egin txingarrak labe aparte baten, eta gero hortikan pasatu parrillara. Eta gero ja parrillan jokatzen duzu alturakin. Sartuko ditugu? Sartuko dugu, honek. Ipiniko dugu hemen. Bueno, Bittor, hau ze? Bueno, hau egina dago, hartuko dugu hau. Doni egingo zuena da, pontxo horiek. Satituta du dauzenak, bai. Ara, bera, ze poletea. Hau, jarriko dugu, parrillan, ontxoa ere berotu daiten. Pizka tapatu egingo dugu, ontxoa gartu daien berotasun pizka bat. Eta zenbat jende zaudete hemen lanean? Hemen gabiz sukaldean 10 lagun, eta gero jangelan beste 6 lagun gehiago. Hau ja, ataratzeko moduan dago. Buah! Ta? Oin segatzen jan, takitxo? Oin jan, takitxo. Ai, baria, Probatuko dugu? Buah! Kalabazen saborea eta ontxoaren saborea. Oso, ne? Bueno, basora bueltatu beharko naiz. Hemen dena ez da plazer hutsa izango. Bikote, behitu hemen. Zer? Hemen. Ikusi zer dagoen. Hemen, ikusten? Bitu, ahi ba. Loretxo bat, Loretxo bat? Koldo, hau ezkontzarekin emozionatu eginda. Udazken loretxo bat. Bai, hori perretxiko aldeo. Claro! Berezia da, Oso berezia, bai. Ikutu, ez du koskik egiten. Jango altzen nukete. Eta gorri xamar ba, da ez dakit, ez? Baina, ona balitzak ere, honek jateko gutxi dauka, Ez tekit pena beziko luken. Baina, Xabi, askotan janari txikienak izaten dira goxoenak. Hombre, bai, a ber. Soituko dugu, bizkat, a ber, venga. Ea honek ere fruitu usaina daukan. Ze, Koldo? Eta aurpegi hori? Este usaia txarra dauka. Usain txarra? Oso txarra. Nik hauen zaz. Xabiren aurpegia ere. Kakao zaila zaka horrek, ez? Bai, biztana. Kakao zaina, mutelak? Bai. Seinale txarrak kakao zaina eukitzen badu. Igual azpen zehango da, kakamo kordon bateo, Igual kai ibili da hemendik bueltaka. Igual. Lagunak, izar gorria edo anturus artxeri perretxikoa aurkezten dizuet. Udazkenean ernetzen da. Aristietan aurkitzen dugu batez ere. 3-5 zentimetroko arrautza batetik, adar modukoak irteten dira. 4-7 garro gorriska. Xabik eta Koldok esaten duten moduan, kiratxa dario perretxiko honi, eta ez da jangarria. Anturus artxeri, honako xarrotzatik urtetan dau. Da bakitxue zehegi edukon kakuzein hori, eulizek erakartzeko hanketan esporak pegau, eta eulizek arduratzen die espora horiek basuen zabaltzeko. Perretxiko kanpotarra da horregaitik dauko hemengo sistemi barik beste sistema bat espora horiek zabaltzeko. Euskal Herrira importatu ditugun gauzetatik nazkagarrienetako bat izango da Anturus artxeri, olagarro kiratsua bezala ere ezaguna. Tasmania australiar irlatik etorri zen gurera. Hau da, gure antipodetatik. Hegazkinean etorri zela uste duzue? Itxasontzian etorri zen. 1914 urtean, lehen mundu gerra garaian. Frantzian topatu zuten lehenengo olagarro kiratsua. Euskal Herrian, 1963an topatu zuten. Eta bere esporak ardietan iritsi zirela uste da. Pentsa, espora horiek ni baino urrutirago iritsi dira. Urrutira joateko moduan behintzat ez gaude gaur pagoetan. Behelaino honekin perretxikoak ikustea zailagoa da. Ara, beira, hemen. Ondo, Kai, oso ondo. Ai ba, bitu, Kaiak topatu iketa. Kaik aurkitu aldu? Bai, ez duzu xilisten, ala. Bai. Ibon, ikasten ari da, ezta? Bai. Zu baina azkarrago. Bai, seguro. Xeri. Perretxiko puska gainera. Benga, Ibon, animatzen zara zure txakurrak aurkitutako ontxoak hartzera? Bai, ez? Utziko diogu? Bai, hoxe bai. Bestaldeik. Hor.
Ibon. Bueno, badoa. Kontuz, Kaire muturra moztu gabe. Gero nirekin pagatuko du. Itxoin, Kai? Barra pieza. Hau oso jandaziok, Baina, bueno, aprotxa ingo du, Oso ondo. Txapeldun. Ikusi aldezue, Bai, umore txarra baina sudur fina. Eo nahi zirik algain. Ikasten nahi da. Mutilak, gaur zuen atxeden eguna da eta basoan gaude. Baina tokatuko zaizuen oizean behin lanetik basora etortzea norbait erreskatatzera, ezta? Bueno, normalian izaten dira, pasiatzen idianak bai, bizikletetan, erori bat izan dula, edo txorkatil bat okertu dula, eta ambulantziak eta espadia iristen, guri ditzeigue, gure ibilgailukin etortzeko. Bueno, aprobetxatuko du tiru profesional ditudala hemen. Basora joaterakoan, zen neurri hartu behar dira? Lehenengo egin behar da, irtera planifikatu. Horrek esan nahi du, nora joan behar deun, eta lekuan arabera, eta eguraldian arabera, eta urte sasoian arabera, ekipamendua egokila eraman. Alegia, ez da ideia ona aloloko joatea. Bai, eta noa niki utxik, eta zapatilakin, eta igual dator eguraldi txarra, euria, belainoa sartzen bada, gaur daun bezala, gaur egungo teknologiak ere eraman daitezke. Adibidez? Badago beste aplikazio bat, Alpify izena duna. Nola? Alpify. Hori zer da, ligatzeko aplikazioaren bat? Eta horrek egiten duna da, zuzenean sosdeiakekin harremanetan jarri. Erakutsiko diguzu? Bai. Piztuta dagoenean, honela dago pantailan. Emergentzia. Hori da. Orduan nik ikutzen badetor, zuzenean dei bat iritsiko da sosdeiakera, eta handi pixkatera deituko diate galdezka ze gertatzen den. Bueno, momentu hortan ligatzeko ere aprobetxatu dezakezu. Bueno, ez dakit, baina, bai. Orduan Alpify gomendatuko diegu perretxikolariei eta mendizalei. Edo zeinei, bai. Edo ligatu nahi dutenei. Bai. Eta importantea da baita ere, nahiza udan auki, txilibito bat eukitzea adibidez. Hori da. Kai, lokartu gabe, Ez ditala pakean utziko. Venga, guazen. Soldaizken esaten zan lehenago, adonde, por donde, como y cuando. Bai, eta txilibituen arrazoia deuko, batzuetan ez. Bai, mobile sarriten gorbeien ibiltzen zara koberturerik ez dana. Da txilibituek momentu guztietan deuko koberturia arnazea da ben bitartean. Ez da joango GPS-a moduen hain urrin, bai... Basoan gure moduen ibilite daunak, badaki, gaur zelako gune dau, edo ibili bat diren ze atzo joan itzan ni, honenoko botitik azere bideak eta bizetan atoz... Lupetzez beteri. Espero dezagun gure suhiltzaileak ez galtzea. Galanta Hau zer da? Bola de nieve ditze. Bola de nieve, Koldo? Bai, txampiñoia handi bat dela. Txampiñoia. Bai, jatekoa da, Izena kolorearengatik izango da, eta ez klimarengatik, suposatzen dut. Bai, ez dakite Pirineotan 2000 metron baino gehiago topado ditu niolakoak. Bai, Kumekin da bai. Pago eta ez dago horren altu? Ez, baina, aprotxa ingo dugu, ez? Ona dala, jan ingo dugu gaina. Noski. Beretzako, ez da? Hombre, neria beteta da. Claro, lore sortarekin bete duzu. Xabi, zuk elur bolarekin ere zurea beteko duzu. Jo, erra pieza. Eta Koldok esan bezala, jangarri ona gainera. Perretxiko handia da. Txapelak 25 zentimetrorainoko diametroa du. Azala eta mamia ebakitzean horitzeko joera du. Ani susaina du, oina arraskatuz gero batik bat. Euskal Herrian oso arrunta da. Belar artean ateratzen da. Normalean talde handi biribiletan. Tortilla harba dindik, horrek. Bai, dozena bat arrautza beharko ditu honek. Koldo, esan duzu Pirineotan ibilitakoa zarela. Menditzalea zara? Bai, beti mendian ibiligean, da goraka naiz, izan naiz Pirineotan, Alpetan, Andetan, eta baita Himalaian. Himalaian ere? Bai. Nepal ezagutuko duzu orduan? Bai, hori da. Eta Nepalen bazeuden perretxikoak? Ez, batez.
Ba, nik dakidala badaude ondjoak Nepalen. Jartxagumbu ondjoa da preziatuenetako bat. Ezagutzeko aukera izan zenuen? Ez ginen bata ikusi ere, ez ginen fija ere. Jartxagumbu ondjoaren esporek Epialus fabricios motatako harrak parasitatu, hil eta momifikatu egiten dituzte. Eta Himalaiako urrea edo Viagra bezala ezaguna izatera pasatzen da. Bai, ondo entzun duzue, Viagra. Jartxagumbu kilo bat nahi duzuela? 30.000 bat euro aurrezten joan ba. Ondjo honen bilketa gogorra eta zaila da, baina abilenek aste gutxi batzuetan urte oso bateko soldata irabazi dezakete. Zuek mutilak, egon altzareten Nepalen? Ni bai, oendala 2 urte lurrikara izan zanean. Bai, Erreskate taldeekin. Orduan zure bidaia ezberdina izan zen? Lanera ginen. Zu bakarrik? Ez, Bomberos Sin Fronteras taldiekin, ONG bada. Eta, taldeko 10 lagun joan ginen, anibili ginen 10 egunetan, errastreoak eta egiten, da, Ibon, esperientzia gogorra izango zen, baina izan altzen nuen denbora Jartxagumbu edo Himalaiako Viagra probatzeko. Ez, horrek gaixotasun izena zeukak etzekiat. Gaixotasun guztiak olakoak izango balira, Ez gendun izan betaik hortako, gu eskombro artean ibili gintuan da. Bueno, Ibon, basegi lan eder hori egiten. Eta gu eskombro artean ez, gu gaur perretxiko artean ibiltzera etorri gara. Beraz, aurrera! Leku gutxi gatzen da, Venga. Betoko duzue bai, Xabi! Gu bidartean etxe barrira egingo dugu buelta. Berenjenak labean utzi ditugu. Bigarren platerako alberginiak edo berenjenak leheno sartu ditugu labean. Bai, horrek ja eina daude, eta gero segidan jarraitugu ontxoarekin. Ontxoak zatituko dugu, eta piniko dugu parrillan. Earki. Ia. Buah, txura harra, Zapore potentea dakate. Horreko, filmatuko duguz, iserditu ditezan eta bitartean joango bera ontxoarekin. Parrillak dana onartzen? Bitor, dana esan edo, eozein genero jarri diteke parrilla? Edozein genero. Eozein? Edozein genero. Perretxikoa oso genero oso berezia da, ezta? Taktoan eta denean, ezta? Ezkenean ez da haragia, ez da arraia, ez da berdura ere. Beraz, laminatuta ez zatik egin? Bai, zatik egin, erdi lodiak, eta orain honek jarriko duguz, zartain honetan. Zuk indakoa? Bai. Ze ezaugarri dauka honek, zeatik egin zen nola? Hau bere denboran egin zen angulak egiteko. Hau da famosoa? Hau da famosoa, bai. Angulak egiteko zartagia? Eta gero, handik aurrera, erozein elikagai txiki, salteatu behar direnak, balio du. Olio pixka batekin. Nahiko txingarra azpin? Txingarra untxe jarriko zu. Geixioz. Beti itxiko dugu tapota. Berak hartuko du bere horioa, biguntzen doala. Ja, bigunduta dago zenien ikusten dugunen ja atalaitik ezela, jarriko dugu berenjenakin. Oso, no. Eta berenjena azali gabe, zaudetu bere okelakin bakarrik. Alberginia edo zea, berenjena zatituta dakau? Bai, da, zuhituta, zatituta. Eta ontsoak puntxu-puntxu dazka? Alkartzeko. Oso ondo. Ja, ontsoa, nahiko bigunduta. Bai, izerdia bota dugu, ezta? Jarriko diogu, gaz pizka. Gatza, lodia, normalean ibiltzezue? Honetarako bai. Segun zertarako, Aragitarako baita ere? Aragitarako bai, eta arrainetako fina. Hor dakaguz, bakarrik geldatzen jaku. Ondo nahaztu? Honen bai ontxoaren eta bai berenjenaren saboreak ondo elkartzen du. Berenjena izan behar du, ezin da egin kalabazinakin edo... Ez da iguala. Hau, kuriosoa da, zuen jatetxe honetan ez tezue zurik, ez tezue sekula izan? Ez. Sekula ez? Ez. Hemen bakarrik egiten dana guztia parrillan. Bakarrik dakaguna da hor bere salda momentuan edo sofrito bat edo berotzeko. Baina zua ez dakaz. Bueno, probatuko dugu? Hori. Oso ona.
ontxoaren saborea, aulezginaren saborea, eta usaia azkenian geldatzen dena, txingarren usaia. Txingarren. Egia. Eta, bitxor hau bultzatzeko, zelango deu? Txakolina. Txakolina. Seguro txakolina dela? Viño Verde du Portugal, jatzeu hemen. Bueno, bitxor. Honek du kalterik egingo, Kalte honek? Kalte igual osu da, bate badeu. Jarriazu kaja bat etxea emateko. Ergi, bitxor. Mil esker. Ikasi indet, eta oso ondo pasaet. Segi hola. Horrela izan daitela urte askotan, Hoi da. Basoan ere asko ikasten ari gara gaurkoan. Eta gainera ondo pasatzen deu. Beharki bizi gara, dios! Apa, Xabi, behitu horratzian. Erra. Ongo, Mateo. Ematen du, ala da. Bai, bada. Erdi janda dago, baina bai, ontxua. Aginkada galanta eman dio batematek. Nik uste, ondi jangarria dola, Ba, motel, hor jateko asko dago, Baina hori bai, nire izeba pili moduan, zaharra. Zarra, bai, pixkat pasatzen hasita egia esan, baina, bueno. Beko parte igual kendut, baina bestea gorra dauna. Ja poruak ja berdetzen hasi zaizkio eta bai, pixkat pasatzen nahi da, baina, bueno. Perretxikotan asko biltze zeinien, konturatuko zeie, perretxikoek eurek egutegi moduko bat deukiela. Lehengoko onguek, gero gorringuek, gero urretxak, da gero azkenerut, azpibizerak. Hori beti altura bardinien. Orduen, egunen baten joeten bazeie basora eta azten bazeie gorringu etopetan, konturatuko zeie ongo gutxi topoko zuzela. Betxo bere ze politxadan. Piskat ezkutuan, baina hor dago. Mutilak, orain Ibonek entzuten ez gaituela. Berak ideia gutxi dauka perretxekotaz, baina zuek ondo zabiltzate, finak zarete. Pixka bai, ez. Nire kasuan adibidez, txikitatikan mendira juten itzan atxakin damakin, da nahiakin, da dudan dauna amare zorrotza zan, guri eta hori, da dudan beti bastatetzun. Eta aitxa ez hartu, hori da, horri biltzezan tira-bira. Aitak baietz eta amak ezetz, haze presioa. Hori da. Eta nori egiten zenion kasu, Koldo? Bueno, beti aitzai, ez? Gutxikitan, dana bildu inber guainez. Guain ja, ite deu, ez? Hau ezagutzen deu, hau ematen deu, da ez, hor latze deu beste batentzat, ez? Eta zure kasuan, Xabi? Nik etxen ez teka dela inigo referentzidik egia esan. Ez? Ez, ni berezkoa sortu zitzaiten zea, jakin nahi hori. Gurasoek ez zizuten erakutsi, baina zuek bildutako perretxikoak jango zituzten, ezta? Batez, gogatzen naiz behin bildu nitula, esnegorri batzuk bildu nitun, majo, eta etxera manitun da ez zituzten jan, ez amak eta ez aitak, inok ez. Eta hori zergatik? Ba, ez zielako fietzen. Eta zuk jantzen ditun? Ni bai. Eusko harrian. Ez, banakilako seguru honak ziela. Baina ez zenitun konbentzitu? Ez. Eta egia esan frustrazio puntu bat izan zen eretzako. Bai. Hala ere, Xabi, gurasoek ez jan, baina semeari jaten utzi. Ea ze gertatzen zaion. Bai, hori kuriosua da, Han zaien gozien, aber ze gertatzen zaion, gure semi honi. Bos ginean da, bat galdutare, ez da, nolako, zera, kalera ondila. Ai, Xabi. Karo, eske gaurko matrimonio hori bezalikin, bat eta biten dugu da. Claro. Gure muden amarrin debe, ez da izu? Bai. Amarri segintzen zan, sarritan igualmentako. Horregatik perretxikoa dakadazenean niri, Xabierreri gurasoak ezautziena, gizona sarriten esaten zu. Ez eixoian hori txarrikeri hori bai, ze Andrea bat bakarriteko eta beste bat upobustu ingo. Osea, bat jagonik gure da bera. Horregatik, semere mugutzen, kontala konfianza, ez zen emongo. Ez, amak bildurruki boan sotzen emongo. Eske haurek ez daudi igual aukingo itureri perretxikoa jateko gurasoak eta semeak. Hori da pitxa moduen, ez da? Gurean, nikun dino, ez du progu. Pentsetan da ez dutela proguko. Babi, zuk pitzekin duzun obsesioa ez da normala. En fin, jarrai dezagun saskiak betetzen. Ara, behitu ze politxak. Zuhiltzaileen moduan, gorriak. Bai, hoi da, zuhiltzaile kolorea, Bai. Mira ze polita. Politak, ez da? Nik uste txakurrak aspaldi deskonektatu duela, Nire duda. Lastima, jateko txarrak. Hau jan eta gero, larrialdietara. Bai. Tripako mina eta beraku bat, eta danetik izango da, honekin. Hemen utziko ditugu? Bai, bertan. Bai, bertan utzi. Adornatzen, basua.
Hauek? Eta hoiek zer dira? Hoiek zer dira? Nik aldetu dut? Pardilla galdia, bai, ezta? Seguru pardillak direla? Bai, uste baietz. Usteak ustel, Xabi. Lemilitzu batzunik. Pardillak? Bai. Ba, lehenokoak ez dakit, baina hauek ez. Askotan pardillarekin nahasten bada ere, eskuartean dugun perretxiko hau entoloma libidum da, edo gehienok ezagutzen dugun moduan maltzurra. Toxikoa da, eta sabeleko arazoak eragiten ditu nagusiki. Txapela beix eta gris artekoa izaten da. Hanka mardul, lodi, gogor eta zuriska du. Kasu perretxiko honekin. Xabi, serio jarriko naiz. Seguru zaude hori pardilla dela? Ez dakit, uste baietz, ezta? A ber, konparatuko ditugu, Bai, favorez. Bueno, a ber. Kolore, are ilunozek, Bai, ez dakit. Ondo begiratu. Zalantza ditut, Bai, Xabi? mateu ezberdin da. Diela ematen du, Azpiko hau... Honena, Irori galdetzea izango da, ezta mutilak? Bai, galdetuko jo. Ea, Iro, azaldu mesedez. Nola bereiztu pardilla eta maltzurra? Hemen nire eskumako eskuen dekoten perretxikue, maltzurre, entoloma libidun. Hau da, intoxikazioen 80% errudune. Zergaitik, eskerrien dekoten perretxikoaz nahazten dutelako. Ilarrakie ero pardilie, lepista negulariz. Orduen ondo begitu perretxiko bizek. Ganeti begitute nire eskerrekue perretxiko ona iluntxu hobe da. Azpitik begitute, ikusten dozue perretxiko ona maltzurre baino argize hobe dala. Baina ezberdintasun nabarmenena bere laminetan nola heltzen dien kirtenera. Hori da, zuek maltzurrei begiten butzezue laminak ez di heltzen kirtenera. Eskote bat deuko. Ostera, perretxiko unak ilarrakiek bere laminak kirteneraino heltzen die. Ez dauko hor eskoterik. Orduen, ondo begitu azpitik perretxikuei, mesedez. Egingo dugu bai, eskerrik asko, Iro. Entzun duzue mutilak, ze egin behar duzue? Buelta man, ezta? Zazpia ikusi. Hori da. Eta hemen da hon, eskote hau, faltzua dala. Oso ondo? Tardun, hau ez da hartzen. Hori beraz, zer da? Maltzurra. Maltzurra. Oso ondo. Ikasle honak zarete. Ibon, gero hau dena zuk alabari azaldu beharko diozu. Ez zara aklaratu, ezta? Bai. Orduan zein hartuko dugu eta zein utzi? Utzi, maltzurra utzi, eta hori hor utzi. Eta ona eraman. Hau eraman egongo dugu. Ateko. Etzen aukerak eta zaldea. Hala, bitu zer da hemen. Zer da? Zer dago, Xabi? Ba, hiltzailea. Hiltzailea? Ze hiltzaile? Berdea? Hiltzaile berdea, hori da. Falta zena. Mutilak azerratxa ez da. Amanita muskaria, maltzurra, eta orain hiltzaile berdea. Haze kuadrilla. Bai, beito. Gertatu izan dira honekin zeak intoxikazio oso arriskutsuak. Bai, aurreko biak toksikoak ziren. Baina hau mortala da. Bai, hau baino gehiago ez teke hongo, ez? Okerragoik. Espero ez. Hemen utziko dugu hobe. Bueno, edo Ibon, alabaren lanerako hartuko dugu? Hori, eskertuko dik, seguro asko. Balillo aldik? Bai. Bueno, ema, joko orduan. Vale, primeran. Baina saiozu ez dela jateko, Ez, baina ez bereztik jango bat ere. Lehenengo lana mierdik. Hori. Venga ba, saskira orduan. Saskira ez eskuen emango jat, bazpare. Ez nahazteko, bazpada. Hoidek. Zatin bato, Baizue, saio amaitu aurretik, azken buelta bat egingo dut irira. Amanita faloides perretxikoaren izengoitia, hiltzaile berdea da. Beste, esagerazioa, Ez. 50 gramo nahikoak dira beste mundura joateko. Eta hori komenitzaigunez, ez da idea txarra, amanita faloides edo hiltzaile berdea identifikatzen jakitea. Hemen txakau, atxa txintxo bat. Izena? Inigo. Eta honen izena? Adur. Adur, ze gustoazen horre, Zizu esku emango, beteta gazuta, bai. Bueno, Begoñakin gaude, Begoña zemoz, ondo? Onge. Enkargu itea, o? Bai, eta gero lanea. Amanita faloides bere izten ba aldakizu. Basoa junta jakingo altzen nuke zein dan. Amanita bai. Amanita bai, baina faloides? Asko. Nik faloides gehiago zautze eta amanita baino. Bai. Eta osatuko altzen nuke, hemen, pieza hauekin. Puzle moguko osatuko altzen nuke. Hasiko gea txapelekin. 3 hauetatik,
ze txapel da Amanita Faloidesena? Hau izango. Bai? Bai. Bueno ba, jarri hor. Hau ez? Zuk argi daukazu, ezta? Bakizula? Ez da, nik uste dago da. Bueno, ba, jarri lasai. Jarri hor goien. Zure ustez hoi da? Bai. Txapela bakau. Ondo, oain zurtoina, borra. Hau. Jo, honek zoze bakila, Hau izango, nosk. Bai, eraztunaka. Bai. Esan dezu, bazen ekila, ez da? Ze peretxiko zen. Hau, eraztuna duna? Bai. Pozontxua emoteo, ez da? Venga, hau jarriko dio. Venga, hau jarriko dio. Zeatik? Atik. Fuera. Eta bain, bi hauen artean, bulba edo azpiko parte hori, zein jarriko zenuke? Hau. Hau. Bueno, perretxiko berri bat asmatu dugu. Nio! Eta esate baizut kalin dezula... Erdikoakin. Erdikoa kanbiatuko dugu. Ez tezu, bakar bat ez tezu asmatu. Ez tezu asmatu, Hau da ez? Hau, jarri. Jarri. Hau, ja beste gauza da, ez da? Ba, ez da. Ez. Azkeneko aukera emango izut. Bai? Hau, bai, David, hau, bai, zorionak! Hau, ze iruditzen? Vale. Ez tezu bakar bat asmatu. Bai. Baina alare, perretxiko eleante asmatu zu, Bueno, nik esan dizuet ez nakila zintzen. Bara, egile esan diazu. Artista. Izena nola zu? Xalba. Aupa, Xalba. Ja, eharra. Eharki. Habsburgoko Carlos Seigarrena enperadorea, artxidukea eta erregea izan zen. Baina bakizu ezer? Hiltzaile berdeari etzaizkiola tituluak axola. Eta enperadorea, hilobira eramantzuk. Beraz bakizue, gogoan hartu. Amanita Faloidesakin, Roma gutxi. Bazen, amaketako bat egitea. Bueno, ba behelaino artean ibiltzea tokatu zaigu gaurkoan. Baina hori bai, zurik ez dugu ikusi. Perretxikoak ordea, mordoa. Suaren arriskutik aparte, basoko arriskuek ere ondo bereizten da bez, mutile hauek. Hiltzaile berdea ondo bereiztu dute. Gainera, mendi goizetan be ibilite dauz, natura saliek die, eta segaitik ez esan, pertsona onak ere badire, herri txiruei laguntzek joeten dieta. Honelakoekin norbera ere gustora dabil mendizen. Eta zurekin ere, Iro. Garra, jorna hendio, Bai, ondo goaz. Bakote, ondo joan dago iza, ezta? Bai, ja, bueltatzeko moguan gaituk. Bueno, pixka bat gehiago ibiliko zarete, ezta? Betetaz ezkeuta. Bueno, nik hemendik Xabiren saskian leku ikusten dut oraindik, Hemen bai, honengan pixkat, leku pixka bat zeok hemen honengan. Nik uste gainera txakurra jarraitzeko gogoa daukala, Kai? Zer? Lotuta egongo ez banin? Zik ez dar esaten. Ez, Ba, eskerrak. Bueno, mutilak, gauzatxo bat, nik alde egin beharra daukat errekadu bat egitera, baina zuek segi lasai perratxikotan, Zalator gurekin, ordon. Ez, pena ematen dite, baina joan beharra daukat. Baina zuek segi lasai, Bale, ba. Beitu, hor gora jarretze bat zue, perretxiko pilo bat daude. Ibon, pentsa alabarentzat zenbat perretxiko bilduko dituzun. Bale. Bueno ba, ondo ibili, Bale. Venga. Agur, Kai. Unai pikuta. Hau karakter. Zer du honekoen, Agur, Adio. Jo. Hone zeu zebaik. Oain, benetako suhiltzaileak basoan daudela, umetatik egin nahi izan dudan zerbait egiteko aprobetxatuko dut. Suhiltzaile izan... Fire!
A ver, bi razio kroketanak, txipi batzuk eta txapiño razio bat atea. Venga, martxando. Bihar batzek honek garbitzeko, Eta gimnasio joan beharri. Tentazio bai ez botatzeko,